txorinetarrok, beste behin hementxe, eta... Bai, izta? Zaut, nahi zen toki hau. Gu gauz, eta gaur eguaztena da, eguazten tradizionala da. Eta, ze dago, tradizionalago, kroketa batzuk baino. Bueno, hoi bertan, ez, baina kroketa baino, zerbait tradizionalagoa bada, hori da galdera. Bada zerbait tradizionalagoa? Egongo da, hau ez da lehiaketa bat, baina, bueno, badauz plater tradizional desente, baina gu kroketak maite ditugu, eta nik esan dotzut, azte honetan nire, bueno, leloa dela gabonetako soberakinak aprobetxatu. Beraz, bueno, kontserbak aukitzen badituzue, muskuioena, holan antxoa hon batzuna, gamba batzuk, bueno, eskertuko zuen kroketa honek, izango die, berez izena, sasi txangurro kroketak izango die. Betio, aukera hona, ze txangurroa garesti da. Kroketa batzuk txangurroanak. Edo txiroen txangurro kroketak. Bueno. Txorienen kroketak. Orduan, bueno, nire aukera hori izango da. Ingo tolako nahasketa bat, txangurroa imitatzeko edo. Eta gero, horrekin ingo ditut kroketatxo. Oso ondo. Banik, muskuioak dituzun hontan, bueno, Euskal Herrian saltza tradizionala badago, saltza berdia da, eta ez daukagu horren beste ohitura, muskuioak saltza berdian jateko, eta txirlak eta horrela bai, gaur ingo ditugu muskuio batzuk saltza berdian, ikusiko zuen ze gauza erreza dan, eta ze gozoak diren, eta horrekin gero, horrek nahi baitu arroz txuri batiero gehitu ero, bueno, bikaina errezeta, eta koiararik ez duzu ezekin du behar. Gero, muskuioekin berekin, koiariak indatozta. Hori da. Bueno, guz ikinduko ditugu zertagin bat, kasolatxo bat, eta holan tresna batzuk, ze errezeta holaxe doia. Lehenengo, nahasketa bat egingo dugu, antxoak, surimi makiltxoen erdia, muskuioak, maonesak, ardo txuria eta tipuleta apurtxo bat birrinduz. Nahasketa hori gorde ingo. Gero, ingo ditugu gambak, zuritxu, egosi eta satitxu. Eta ingo, bexamel bat, normala, gurinakin, irinakin eta esniakin. Hortara gotako gure nahasketa, bai sasi txangurroarena eta bai gamba egosina. Eta ingo dugu kroketa batzuk, irinetik, jarrautzetik eta ogi birrindutik pasa eta frijitu. Holaxe, lehen nigo, nahasketa hemen txorienen, oindala 2 urte, hauen txorienen sasi txangurronen errezeta sarrerako bezala, lan aperitibo bezala, gabonetako mairako, ez? Eta bueno, horrezkero jendeak idatzi dozta, jaura, txien, eta gustau dala, eta gainera hori familixakuei, atara da, ze jarri dotzazu pate honi? Txangurruarekin indozu hau. Txangurruarekin egin aldozu. Ez, baina, bueno, badauka bere ikutua. Gero, emango zuetolan probatzeko kroketak egin baino lehen, eta ikusiko zuen. Eta hori, gabonetan, egin badugu, bitu, kroketa batzuk egingo ditugu, ze kroketak beti gero, izoskailuen sartu. Bai, eta kroketak... Eta betirako balixo zuen. Balio dute, gu beti esaten dugun hemen erabiltzen du, berzika batzeko gauzak eta lasaina, ez da jun behar Italiara inolako kaneloietara eta olako etara, ez. Kroketa badira azkenean baita ere, bueno, sobera dauzkagun zerbait, baliatzeko errezeta bat, danek gustatzen zaiena, eta balio dizutela sarrerako moduan, bigarren moduan, eta txorienen baita postre moduan egin ditugu kroketak, txokolatezkoak, txokolate urtu lizun batekin barruan, izostuta gero, bolatxoak, eta, bueno, aukerak pila ematen dituzte, Eta jendeak? Bota. Jendeak esango dago, surimi makiltxoak. Nik surimi makiltxoak ez ditu sekula erabiltzen, bakarrik, zenen esen arrain maonesak irrodan txikituak gustaten jako. Zenbat jende da hon, oraindik hori jarraitzen duela, eta egia da, zujote mazara, Patrik, pintxo taberna batera, denetan, bai ero bai, zeo zer dago maionesa, eta holako makiltxo horiekin. Denetan dago zerbait. Eta patata tortilla betea, gaizki esan da, txaka bezala. Bai, ze txaka... Txaka da benetazkoa, da originala, eta honek itzen dauena da, bueno, arraintxurixekin eta beste osagai batzukin, imitatu edo. Orduan, hemen jarriko ditugu, 4 makiltxo, gero 8 antxoa, kalitate honekuak, eta kontserbak, hemen ez da tramparik, ezer, orduan, zaporiak, ahalik eta kontserba kalitate onauekuek izan, hobeto atarako da gure pure eta bai gure kroketak. Hemen muskuioak naturalean. Hau, eskabetxekoak ez, naturalekoak. Eskabetxekoak ez, normalean hori ondo behitxu bida, ze isadanak izaten die eskabetxeko. Bai. Beraz, hortan ondo behitxu bida. Eta honei emateko testura apurtxo bat krematxu haua egin gau. Txorta bat, ardo txuri. Bale. Eta gero, bikoiaraka da, maonez asatza. Bale. Beraz, honekin. Eta hau da, gure sasi txangurroa.
Bueno, ondiokan ez du bukatu, Bale, baina, bueno, oinarri hau izango zan, Ze, gero horrek makiltxue bai, fin mosteko itxugu, dana nahazitxa, da horrek emango zu, itxura, textura, txangurruan azkenean, inoiz mamurtuta aditxoa moduan da txangurrua, eta, zuk, badakizu, atzo norbaite seguru, Donosti norbaite elkarteren batean ero, txangurrua Donostiar erara, jango zuen. Badakizu ze historia noizti datorren txangurruarena? Bueno, 20. mendera joan behar gara, eta hor dago Felix Ibarguren, Xixito deitzen ziotena, eta honek, sukaldari honek, izan zuen 1901 urtean, Donostin irekri zuen lehen sukaldaritza akademia ero eskola. Gero, zabaldu zuela, eta Iruñara, Bilbora, eta hau izan zen lehen sukaldaria errezeta hau zuena, ez? Txangurrua Donostia herrera. Eta zertan oinarritu zen? Hartu zuen, bueno, txorienen indaukagun errezeta bat, hartu zuen, hau, otarreina, langosta, Amerikarrerara, eta azkenean, txangurrua Donostia herrera egin duzuenok, badauka oinarrian saltza egiten da, txangurrua egoziten da, baina gero egiten da, Amerikar saltza bat. Hau da, kipula, porrua, senarioa, gero patxarra botatzen zaio, arrain sopa bat izango gasa moduan. Eta hori, tomate saltza botatzen zaio gero, eta gero txangurrua mamurtuta. Hori eginda dagoenean, ez? Orduan oinarria bada, Amerikar saltza bat, ez? Eta gero, berak bai izan zuela, hori oskolean sartu, ogi birrindu pixka da gainetik bota, eta gero labean sartu, hor gurin pixkatekin kurruskari geratu dadin geruza hori, ez? Eta zemat guk jatetxetan izan du genuen, hori atatzen zen oskol horretan, garbitu egin behar zala ondo, gero ateratzen zenean, oskol berdinak erabiltzen genituen. Oskol horiek garbitu ondo, eta gero, eta ni, zen oskolana pixkat, eno esate zikina dara. Baina, bueno, lapikotxoetan ere, olako bustinozko lapikotxoetan ere, ataratzea badago, komoduagoa da, eta... Egitza da, oskolakin ataratzeak, beste... Bai. Beste itxura bat emoten da. Hori da, gero jendeari hemen esaten diona. Bai, eskura botatzen dienen jendeak armak tarantula jaten egon dira, hor, Espainiar kateko bigarren katean ikusi da tarantula jaten. Bueno, eta oskola... honena txangurruana zer da, tarantula bada, gaina ietxua da. Eta hundia. Ba, hori da, buiakin egiten bauzu, buia da, pintza dauzkana eta lisua dana. Horrekin ere egiten da txangurrua Donostiarrera, baina ez da txangurrua, hori buia da. Horrek ez da inetxuzia, oskola lisua dauka, pintza, azkenean izango zen, abakantoaren anai potoloa. Netzako, bestea abakantoa, baina buia azkenean da, hola, potolotxoa eta pintzakin. Txangurruak ez dauzka pintzak. Ez dauzka inungo pintza, pintza txiki dauzka eta haragi atatzen zaio korputzetik. Hor, emiak, arra baino, haragi gehiago izaten dute, eta jakiteko zein dan emia ero arra, bakizu, azpian dauko lan bustena moduko bat, bustan hori zabala badauka, hori da emia dana, arrautzak eramaten ditulako hor. Eta bustan hori ero, hor datorrena altzatu iten dana, istua badauka, hori arra izango zen. Hala ere, jakiteko zeinan, eta uste madizu arrandegikoak aukera ematen badizue, hartzeko batero beste. Normalen, presixo bardin aukitzen da, uste emiak karua dodila? Emiak karua badira haraki gehiago daukatelako. Pisua da, hor trinkoa ikustea, hartzen duzunean eta esaten duzunean. Bere tamainarako, ostra, hau betia dago. Hau da, meloiakin da moduan esaten, honek pisua badauka, hau trinkoa da, honek badauka sustantzia. Naiz eta batzutan harrakin gertatzen da, baina asko ura izaten da. Eta gero haragia barruan ez dauka, eta benetan faena dala, zen lana hartzen da horrek garbitzen buia, ero txangurruan lana dauka, egosketa, geroan hartu, atalez atal, hanka guztiak atara, hanketako haragia atara, barrukoa, ondo mamurtu, gero azalen batero ikusi izan geratu, lana dauka. Aukeran, behituz txatxixangurrua, zelako errexadan. Errexagoa, eta, hombre, osasuntxuagoa patri, agian. Igual ez, baina bueno. Baina, bueno, nahizean, eta hau, benetan goxo geratzen dela, esan dako hemen daztatu genuen txorienen, eta esaten zula, bueno, beste gauza bat da. Hori da, beste gauza bat da, baina egisa da, holan, ogitxi gorki baten gainean, eta begisak itxita demoten botzut, ez zinen esango holan, bueno, bate badala beste gauza batena. Bai. Zekera, pentsoko zinun, zehose badukala. Holan, ikusitek gainera, baizu honi korala botatzen zaio hor, pixkat, txangurruari, eta horrek horrizka kolorea ematen dio, eta holan ikusita,
ematen du lan, esatezu, bueno, aizu. Itxuran? Auskalo. Auskalo. Ontsi joango gara, bigarren partida itxen gure kroketena, da izango da, gambak. Horrelako hemen txauskat gamba txikitsuak honek arrozerako eta saltza dituztenak, berez, joango naz. Egosketa bat eman da hori. Egosketa azkar bat, baina lehenengo ingo itxut zuritu. Oso ondo. Eta azalak endu, gero bestela, bero egongo dia, eta nahi xot oinitxia, eta listo. Badakizu hemen itxaski bakoitza bere denbora dauzkala, eta hor taula bat, guk liburu taula bat geneukanena izgoratzen, baina txangurruarekin, abakantuarekin, pixuko 14 bat minutu izaten zen, otarrizkekin, gambakin, tamainoen arabera, eta gero ze bigarren elaborazioa eman behar diozun, ni gustatzen zait bakarrik, irakiten dagoenean ura hartu, sartu, eta ja gorantz altzatzen dianean, hau da, inokiak bezala, berriro irakiten hasten dianean, atera, eta hor garrantzitsua da, denborakin jolasteko garaian, zuk ostu inbar baduzu zehituan, uste badituzu, kiloko abankantoa, 16 minutu, 14 minutu. Gero, atera eta urrotzetara moztu behar baduzu urrotzakin, hor 15 minutu zen. Baina, atera eta bere beroarekin ostutzen utzi behar baituzu, 13 minutukin nahikoa da. Bestetara moztu iten diozulako egosketa hori urrotzarekin. Hori garrantzitsua da. Garrantzitsua da, hor ura izatea aldala itxasoko ura, ero ur gazi bat. Zebestantzia esaten dute, urrotzetan sartzen baduzu iturriko urarekin, gatzik gabe, sustantzia galtzen duela. Orduan hor, nik segun ze jatetxetara joten zinen, batzuk teoria bat zeukaten, eta esaten zuten ez bere beroarekin ostutzeko eta egosi aldala beti itxasoko uretan. Ez badukozu itxasoko ura, litroko 35-40 gramo gatz bota, eta itxasoko ura izango zenukete, horre, etxia. Eta horre egosi, eta gero utzi ostutzen. Eta ostu behar baduzue, ura gatzarekin baita, holan neurri berdinean, itxasoko ura izango bazan, eta han ostu, baina aldala sustantzia ez galtzen. Ontxe, ez dakite zigur ikusi juzun, sare sozialetan, egin die holan, oso ikusiak edo bideo batzuk, nun jendia doian itxasora, itxasoko ura, da gero jartzen da holan sartagin baten, ula lurruntzen da, da gero gatza ataratzen da. Eta ez dute gatzik erosi behar. Eta jendia hor dabil, alusinatzen da nik esaten, zelako gauza basikoa ez, baina, horrekin gaur egun jendia, hor dabil, harritzen. Ja, baina, eta ez dute matematika horre eragite batein, eta agian merkeo bateratzen dela, kilo bat erostea, lurrunketa hemen... Presixua bat lortzearen hori. Lortzearen, edo umiak eukitzen badituzu etxian, erakustearen... Filosofia, hola, zientzia pixka bat, ez? Bai, hori da. Apurtxa bat, jolas bezala edo bitxikeri bezala. Bueno, bitxikeri bezala. Kroketak Euskal Herrian eziren armatu. Ba ez? Ez, sentitzen dut. Frantziatik datoz. Beste bat ere. Azkenean, frantzeseko krokete hitzetik dator, kroker karraskatu esan nahi du, eta hemen ja, badakizue, juten garenean mende batzuk atzera, hor, zeion etortzen da, nola da, konden izenak, eta holako jauntxoen izenak, baina normalean tartean egoten direna da, beraien sukaldariek ere. Egia da, bexamela moduan, bexamela bera, Luis de Bechamel. Osa, ez da izango Luis de Argentino, Luis de Bechamel ere egokitzen zaio. Eta bizan zen, Luise 14. erregearen sukaldaria. Hau zen, 16. mendean, Frantzian izan zuten erregearen sukaldari. Abizen politxe, ez dakit gaur egun norbaitxeek jarraituko den abizen horrekin? Luis de Bechamel, egongo dira bere jarraituko zuen, ez? Baina naiz, Maria Bechamel. Mari Bechamel. Nere gure aide zar batek asmatu zen Bechamela, patentatu zuten bere garaian, aberatzak izango ziren, Jo, baiet. Bueno, honek antza, François Pierre de la Barenek sortutako errezeta hobetu omen zuela Bechamela lortzeko esaten da. Gero, gero kroketan historia, ez? Hor badaude... Bai, soberakinak aprobetxatzeko bere garaian? Bechameletik tiraka, lehena sukaldari hor hartzen dute, Frantzian egokitzen dituzte, hor... Bechameloni, gero geruzak kurruskari bat kanpotik jarri eta frigitzearena eta Frantziatik. Hor, Italiatik dator beste korronte bat esaten duela, ez, beraiek armatu zutela, baina eskondu zirenean Italiako ez dakit zerrekin, abestarekin, beraiek lapurtu inzietela errezeta eta... Argi dagoena da... Lehen aitzaki ekerrakiteko edo zina aitzaki hona zan. Bai. Eta argi dagoena da,
gauzak irinetik arrautzetik eta hogi birendutik pasatzeana, nik uste dut herrialde bakotza badaukala beria, ze ontsa Italia aipatu dozunean, eurak arrozakin eitzen dituzte honek arantxiniak, olako arroz bolak edo arroz kroketak, eta leku askotara zoi izenean, Belgikara eta olako herrialde batzutara Europan batzutan kroketak eskatzen dituzu, eta patatak indie bexamela biharrian. Bai, hemen be badaude pila patata, oinarri moduan bexamela erabilegarren patata. Bai, niri horrek, nik nahi xot bexamela. Xamurra bada bexamelarekin, azkenean, baina, aizu, esnerik ezin duena hartzen. Ezin duena hartu, azkenean, zein gotzazu ba? Aukera badauka, bexamela hauek jateo. Beito, ostira lontarako ez dakit, urrekonako eskatu dute, ez dugu. Esnekirik hartu, ez da, famatuen bate hor, bideoak egonez, pilatzen nahi zaizkigu bideoak, dauzkagu dozenaka, famatu pila bat dauzkagu Euskal Herrian. Gluten barik eta esneki barik. Eta esneki gabe. Beraz, hor da erronka nik idatzi doia errezetia, eta, ondo franko da. Erresa. Otuko zaigu, zerbait, gaur egun, baina, ze uste, gu hori biltzen gara hor pentsatzen trenean goazela lehioti begira nola ingo duen. Ordena joan zartze gara, bexameli gabeko lasaina esnekirik eta glutenik gabe. Eta listo. Pila bat hartzen zaizkizuan, eta hartu eta ikaso, nakatona, zutondo, eta jazta, eta hori aukeratzen dugu, eta egia da, bai, horrela da, sentitzen dugu, sekreturen batero puskatu dugu, baina horri beltzen garela buruari eman da eman. Noixian behin, bestela, itxugu hemen ekarri izan ditugu liburuak, zuen e-mailak, idatzi, iradokizunen bat baldin badukotzu edo proposamenen bat, txorine abildua eitb.eusera, eta, taldekidiek bai emote duzue ideiak, berez, egia da, inspirazioa, leku danetan aurkitzen dugula, bai, imaginaziotik, internetetik nola ez, liburutatik, taldekidietatik, eta itxeitxugun, bidaietatik, jatetxe batera joen da, zenbat aldiz, nira, Denisek, zezabiz kartai argazki bat ataraten da? Gero, ideiak bitxu txorinerako da eguneko menua atara, edo olako sarrerako batei itxura ona daukanai atara, da hortik ideiak hartu. Honek, gambak, jarritxu dana... egunero hemen enrezetak ataratzea. Honek, gambak txikitsuak, dienez, egozi ditugu, 2-3 minutuan. Honek, mamurtu eta nahasketara zuzenean. Ja, oin bada... Ez, orainik gorputza, badaukaia gorputza, ez? Oina baita, hau, sasitxangurua. Hori da, ontxe bai. Eta ontxe ingo duguna da, Luis Bechamelen saltza. Luis de Mornairi bezartzen diote Bechamela, Mornai saltza, ez da jentzun duzu, azkenean da, Bechamel bat, zeinik ero, gruyer gazta eta botatzen zaion. Gu jauntxoak ez gara sartuko zuen burroketan. Hau da, gazta Bechamela kroketak. Ez dakigu, gu erabiltzen ditugula eta, errezetan batekin edo datu historiko zehatzak eta ongo dira, esaten nun eta nork eta asmatu zituen, eta beste pila batekin, utzi ditzagun, bakoitza bere ilusioarekin esateko beria dela, eta gu eskala olako burrukotan sartuko. Hemen bechamel bat engau, 50 gramo gurin, nik honek engo ditut, ez oso finak, ez oso lodixak, beraz, 50 gurin, 50 irin, eta 500 egunekoa izango zen litroko, gutxora. Fina. Bai, fina izan. Fina, oso fina. Gero joango gara ikusten ze, honek bebai gorputza emongotza, beraz, fina geratuko. Hemen, erakutsi genuen, da, ipatu izan du, inoz, egin dituen kroketak, eta irin gutxiago, eta esaten dira horrek, kroketa likido bezala saldu ziren, eta horretan da, azkenean, gero lantzeko, gehien bat azkenean irin gehiago ero botatzea da, gero lantzeko garaian, gehiago botatzen badiozu, lantzeko garaian askor zerrezagoak izango ziren, ez? Litroko 130 gramo gurin eta 130 gramo irin erabiltzen badu, gero lantzeko oso erraza dira. Jateko dira beti trinkoagoak, ez? Irin gehiago izatera. Orduan, harinak egiten badituzue, badago errezetan, non erabiltzen dira, 80 gramo irin bakarrik, hau da, oso bechamel likido ateratzen da, baina horri gelatina botatzen digu. Hau xaflako gelatina botatzen diozu, horrek, ostutzen danean, gorputza ematen dio bechamel horri, lantzeko garaian erraza da, eta gero berotzen duzunean, gelatina hori urtu egiten da, eta guan, kanpoti daukagu geruza kurruzkaria, eta barrukoa likido, oso likido geratzen den zerbait da. Eta gero dauz, nire ikastolan itxen zituztenak, edo taberna batzu da itxen zituztenak, jarriko itxustela 250 gramo irin. Baina horrek gero, litroko, eta izaten die xerra eskola banakin mostu biharreko ez izaten die,
Baina esara konturatu hoien ondoan beti frontoi bat egoten dela, eta norbait beti fronten izan jolasten duena, pelotaen bat galdu egiten duela, eta etortzen dira pila. Da raketia apurtu, da... Bueno, apurtu, baina buruan emoten baizu olako pelota zoen batek, ojo, nik ikusi ez da puntan, kuadriako lauk jolasten, ez bostek jolasten zuten, eta gure kuadriako Andonik atzean jolasten zen. Andonik errebotea egiten zuenean, aurrelariak korrika martxa egiten zuten iskinara. Eta Andoni ezagutzen zuten epaileek ere, aurreko epaileak iskinara joten ziren, zeni bi pertsona gutxienez badaki jodienak eta ziplo, horako pelota batek. 100 piku gramo dut joan, ematen dizun, abiadura hortan, ematen dizun golpeak, broma gutxi, Osa, hor, historian, jendea hildala horako pelota ematek eman da, Orduan, bueno, kirola arriskutsuen munduan ez dugu sartuko, baina kontu zibili beharako. Eta kroketekin, bardina pasatzen danez, ondo neurtu zuen irina, edo gelatinak inein. Listo, gure bexamela fin geratuko da, eta behin, loditxuta dauenean gure nasketa, sasitxangurua jarriko dugu, osten jarriko dugu, eta listo. Oso, ondo. Ontxe, garrantzitsua da, honek bauka gatza. Baina, esniak azkenean ez dauka. Nik hemen gatzalian az, eta egisa da, niri intxaur muskatua da, ez jatela larrei gustaten honeitan, kroketetan. Baina, hori gustuan arabera, piper beltza gustaten bagatzue, edo intxaur muskatua, hori zuen esku. Beitxu. Luis Kasurik ez, bai, ez ditu, zein godio, ez dio botaten intxaur muskatua, baina gustutako da, ez que Luis daukator bestaldean. Karo. Bai. Luis Bechamel. Zuzenian, bai, konektatu da internetetik, beste mundukin, gurekin, eta holako, bak. Bien, etxean intxaur muskatu ez daukat, onartu garro da dut, erabiltzen dudala hemen, baina nik egia esan, nik izan badekat, baina... Piper beltza bakarri botatzen genean. Ostra, oinetorri da hemen, usaia... Bai. Txangurruana, Ni uste nuen... Eta gero egia da, baina da muskuioana gehien bat, ez? Bai, pentsatzen zen broma zala, baina bai, azkenean, intentsua da, muskuioak sartu itxugu, surimi makiltxoak, eta antxoak kristoneko zaporia emoten dotzie, beraz, behitxu. Hau, nahazten dugu, eta hau izango da, gure kroketen bexamela. Ontxe, hau ze egin bidugu zigor? Hori ostu, ondo euki pixat irakiten, hor badaude, bexamelak itekoan nik, aipatu lehen, jatetxe bakoitza bere oitxura dauzkan, ez? Daude batzuk, hotzetik hasita dana egiten dutena, beste batzuk esaten dutena, gutxienez ordu erdi eukin behar da hor irakiten, ondo gordin zaporeak entzeko, beste batzuk 5-10 minutukin nahikoa dela, nire egia da hor 5-10 minutu gustatzen zaidala izatea, eta estresetan iragiten ibili behar, zua moteldu, egon behar da olako pil-pil borbor batean, baina erotu gabe, nik ez da inoiz hartu diodan irin gordin zaporia kroketa bate. Zer normalian hori estaltzen dio, kasu honetan erabiliko egun itxaski hauen zaporia. Eta gero konturatu bai frigituta bezala eta egosketak jarraitzen dauela. Beraz, ontxe jarriko dugu. Olako erretilu baten edo olako plater zabal baten. Azkenean, geroz eta zabal hau joaten badana azketia, geroz eta errexa hau ostuko da. Atarako zazu zigor mesez film papera? Bai. Hau, garai baten, Luis Bechamelek ez zauen film paperik izango, eta bere bechamela holan kroketak egiteko, baina zain gurina purtxo batekin emon, geruza, gero, ataratzen geruza hori, ez atarateko. Eta guk gaur egun, ja, hartasi batzuk. No zintzen duen, hau errezeta, azte honetan induzu, ez? Edo... Ze errezeta baina? Ez, hauek opilak patatanak. Alengo ostiralean izan duen, ostiro, bariko. Baito, bakizu hor suitzarre opila rotia egin zen hortan? Bai. Bakizu suitzarrak izan zirela aluminio paperaz batu zutenak? Bai? Gente trebia suitzarreko neta. Eta kutsilloa berreun erabilpen ezberdin dauzkana begai, suitzarrak. Ontxe biotena da, denboria. Ostu. Baina beste erretiutz desberdin bat ataragotenez, esangotzut, ja daukatela. Alatabe, denbora biedugu, batzuk, ekarriko ditut inja, bolatxuak inja, irinetik, arrautzetik eta gogibrindutik pasata. Jarriko bitartean olixua martxan, eta bere temperatura perfektuan dagoenean,
frigituko ditugu gure kroketak. Oso ondo. Frigituko ditut batzuk, eta honek frigitzen dien bitartean, egingo ditugu beste batzuk. Bai, zuk ein, ez? Kontua da ein beldur gabe, Biara monik ez basan egongo bezala. Eta etxean, frigigailu ez daukasunentzako, hori esamatu ditura daukagun, sartaia gutxita ero buelta ematen. Aukeran, etxean lapiko bat jartziak oraino olioarekin ondo beteta, eta frigigailu bat izango basa moduan, estalita ez da buelta ematen ibili behar aldala kroketai. Bera bakarrik ondo estalita, eta goitik eta betik beroak ematea. Eta niri gustatzen jatena da, lehengo, irinetik pasatzen ditudanean, eskuak ez garbitzeko lan etengabe, lehengo, irina erabili behar badot, irinetik dana, gero, eskuak garbitzea ditut, eta gero, sardexkak erabilita arrautzetik, eta gero, gibrindutik pasata, itxitut olako saltotxo batzut. Ontsi erakutzikot. Igurtzean, eta bera bakarrik, eskuak ez sartu, bera bakarrik itxasteko arrautza, ondo dana muitu, kroketak berak, hor bera bakarrik bueltaka, ogi birrindutan, gu ondartzara juten gadenean da, kroketa egiten dugunean, horrela ditzen da, kroketa egitea ondartzan. Hau da, zu, guztita zaudenean botatzean, eta ogi birrintzea arearekin, ez? Hori da. Eta, holaxe, eta ondartza izango bazan bezala, bueltaka ibiltzea. Nira mamak itxen zaben, olako tasatxo txikitxo baten. Ero gopor batean, arrautzarekin beberdina, arrautzarekin hartu eta goporrean bertan. Fla, ondo itxezen itxuen, eskuan esen itxuen sartu behar, eta gero beste modua da, hartu eta irestontzi batera pasatzea arrautza dauzkazu, beste plater batera, irestontzitik, ogi birrindutara atatzen dituzu. Horria. Eta horrekin zer bilatzen da? Pakea. Ni nahi du jutea pakearen simbolora, patria. Nola bideratzen dugu gorkoa, pakera. Lehen esan dugu bexamelakin da orkerrak iten dila? Behitu, zigor, lelorik famatuena historian. Pakea, ez? Beni munduan. Baina simboloa... Pakea, amodioa eta kroketak. Hori da. Zein da pakearen simboloa hau nuklearren kontrako gerra eta jendeak izuenean, pakizu edala holan igreko bat izango baza moduan. Eta hor dator, ez da izo itxasontzien artean da, beraien artean nola ikurriñak banderatxoekin da egiten dituzten irudi batzuk eta hau erabiltzen da N eta D. Eta hau da Nuclenor Disarmament. Nuclenor N da horrela. Ideia, bi bandera eta horrela. Eta D da bat goian, bandera goian da bestea behian. Orduan, iten duena da, horako iruki batero. Beste batzuk esaten dute, hau goiaren, badago goiaren marrazki bat oso famatua zala Madrilatzaren irua. Eta hor, agertzen da, fusilamenduak izan zela, eta bat agertzen da jendean holan, fusilatzen nahi dienen aurrean horrela jarrita. Eta hori ere, igreko antzekoa da, biak balio dute, baina uste dut lehengoa dela, horre, asmatu zuenak ero, hortik, bi simboloietan, N-a eta D-a oinarri hartuta, eta hor, gaur egun, zenbat belarritako ikusten ditugu nolakoak egin, kolgantziak, kamisetak, eta, holako pila bat ikur. Bitxiak, gero, gauza askorekin gu betitzat hartzen ditugu lan eta esaten nondik etorriko da, eta beto, badana daukate bere esan nahi, esaten zientifikoa, kasu enten, baina... Baina, jatorri xabe bai interesgarri xadala entzutia, ez? Bai. Ematen dau, betidan ikolan izan diela, baina ez, jatorri badaukie. Eta kroketek, jatorri xabai, Frantzian, baina, nun hobetu ditugu? Mira monen, Euskal Herrixan. Sisitoren oinarriko txangurro hartuto, sisito gaixuak ikusiko baluke gaur egun nola asmatu, zukaldaria bada, Pozik egongo zan da esango zan, zelako goxo. Beste aukera bat. Berez, oindala nik azkenengoak nitsunak txorinen, oi askoa kurri erara, horren kroketak. Eta, gauza, zitxangurro barenak. Baina kroketak, baki hemen txorinen pia baten ditugula, etxean bebai, eta edozein zaporenak ondo geratzen dira. Eren egun turroien zaporeta zitzen gendun zenba dozenaka, kroketak zer esanik ez. Nik uste dut, eundaka zapore ezberdin egongo dira. Horrek, badausolako denda batzuk gainera bakarrik kroketak saltzea dituztela.
eta... Durangon jarri zuten bat, eta ez zuen, bueno, iraun zuen pixkat, baina itxin zuten. Hori, kate bat zana edo. Bai, txorienen betorri ziren, olako kate bat kroketana, eta pixkat euren proiektua saltzen. Biko pintxua jarriko. Hori da razioa. Hori da razioa, pintxo bat eskatzen badoz. Hau da, zuretzako eta niretzako gaur, ondo. Honek, utziko itxugu, gure taldeki dientzako. Zu juna, orkesten iputzitena. Bai, egin. Hemen txitugu guk gure sasitxangurro kroketak. Ja ba, zerengo. Bai, hori, ostutzeko pixkat. Hori da, eta input. Bero? Ba, nik, gozoa daudela esaten du Patrik, ikurrinatxoakin jarri du horrela. Bakea. Behar dugu. Bakea, maitasuna, eta kroketa goxuak. Eta zaporean, benetan, ematen duela. Bai. Itxaski zaporiena. Itxaski, bai. Bueno, itxaski daukatelako. Gamba putxo batzuk, saltu itxugu. Bai, ez hori bakar. Eta muskuiuak. Eta antxoak. Eta simiak, sarimiak, horrek, baina itxasoko zerbait izango. Zeo zerbait. Eta, ontxe, itxasotik jarraitzen dugu, ze muskuiuak ingo itxugu, kasunetan saltza berdian. Hori da. Lehatza saltza berdian, txirlak saltza berdian, makaia saltza berdian, baita, zerba horri mamiak ere, zerba horri mamiak saltza berdian, baina muskuioak ez dauko goitxurek, saltza berdian jateko, eta benetan oso goxu geratzen diren errezeta bada, eta, bueno, bai, bentsatzen da, 4-5 osagaiekin azkenean, errez prestatzen dana, merkia dana. Bai, muskuioak ez dira garztixak. Horregatik, eta urte guztian daukaguna. Eta prestaketa, horrelako erraza. Lapiko zabal batean oliba olio txorrata bat jarri, baratxuria serratan da pipermin punta bat gehitu, eta baratxuria dantzan hasten denean, irina gehituko diogu. Ondo nahasi, ardo zuria botako diogu, utzi lurruntzen, eta jarraian urarekin bustiko dugu. Minutu bat irakiten dagoenean, muskuioa gehitu, tapa jarri, eta irekiala ateratzen jungo gara. Lortutako saltza iragazi, berriro lapikora gehitu, muskuioei oskol erdiak kendu, perresila gehitu, eta zerbitza. Boxo. Klasiko handi bat. Bueno, orduan hori, ingo duguna da, hemen, bietan jarriko dut, bai? Zigor, muskuioak normalian ardo txuri saltzan jaten diela orduan. Bueno. Eta nik, horrela, esate izu, saltza berdian, egin izan ditut, eta sobera geratzen dena, urrengo gunean, arroz txuri bat egin duzu, eta arroz txuri horri botatzen diozu saltza eta guzti muskuio hauek, eta listo. Eta iruditzen zait, bueno, gure garaian gaia, mojojoiak arrozakin, horrela ditzen ziren. Eta zoragarrian zerbait. Eta honek daramana da, pipermina bai ero bai puntatxo bat, eta gero baratxuriak serratan. Serratan zeratik gero iragazingo dut. Orduan, bakarrik perresila izango dugu, ez dugu izango hemen baratxuririk ez piperminik, beraien zaporea bakarrik. Eta orduan, bueno, gehiegi komplikatu gabe, Oso ondo, muskuioekin, harrigarrixa dana da, euren antzinatasuna. Bagitxu, lehengo fosilak, 100 milioi urte baino gehiago dira. 100 milioi urte. 100 milioi urte? Gure Alberto baino sarrauak. Aputxo bat, 2 edo 3 urtegatik, hortxe dauz. Era bai, aintzinakoa diz, fosilak hori esaten daue Iberiar penintxulan aurkitzen diela hain zarrak. Eta egisa da, harrapatuak espadira, nahiko erresistentea diela, ze hamarkadatan bizi daitezke. Berez, badie urtetxo batzuk. Eta gainera, elikatze sistema bai da oso eraginkorra. Honek bakitzu ura itzen dagoela hartu. Eta gero, iragazi edo, orduko, 8 litro ur. Ostra. Hori bada. Ni Galizian egon nintzenean orako batea batzutan, muskuioen... Aztegiak edo euren nun bizidien olan ikusten, esauztien, onerako eta txarrerako, itxaso txarra sartzen bada, eta kutsatu egoten bada bebai, hor dauzen danak, ez dute balia, bai, ezin dituzte. Eta olako gaitzak bebai izan dituzte, beraz, onerako eta txarrerako, ura filtratze dituzte, baina
Hori bebai gero, barrura doia. Nik genuen ezagutzen Mediterraneoko muskuilu mota bat, hau Eslovenian aurkitu genituen, tamaino honetako muskuilu. No, ne ama. Baina zen oskola utzik, Zerako pizarrak aukibidea honorrek. Ez genuen aurkitu bat ere, holan bizirik, baina antza, gaina gaixotasun bat omen dago, hemen Espainiako Mediterranean ere ba omen daude, baina gerota gutxiago, eta gaur egungo itsasoaren kalitatearekin eta desagertzen ari den espezie bada, baina nik ikusi genuen da nik izaten, hau da, zerbaiten atzazala, mokoa ero, eta bai, Mediterraneo itsasoan, hor Eslovenia aurkitu genituen. Bueno, baratxuria dantzan, ikuste dituzu hemen, hau da, gehienek gustatzen zaidan hitza, baratxuriak dantzan. Hor, dantzan hasten danean, gorritu baino lehen, irin koiaraka botako diogu, hau, nahaziko dugu, eta esan dako, lehenengo, ardo txuriarekin, tengo duzukin duzun bexamelan antzekoa, baina kasu honetan, bueno, olioa, irina, ardo txuriarekin edo txakolinarekin bustiko dugu, hau lurruntzen utziko dugu, eta jarraian, saldarekin edo urarekin busti, eta irakiten hasten danean, behituko ditugu muskuio bertan. Tapa utzi eta bakizue, muskuioak atara behar dira, ireki ala, Hemen pixka lodi geratuko zaigu, baina gero kontutan euki, muskuioak urpila botatzen dutela. Baukiera. Eta gero zigor, aipatu duzu honek muskuilu erraldoiak edo esitzen zira, eta horrek zentzu gehiago dauka niko intxe kontakotzu zen historixakit. Ze bada, bueno, bakitzue honek bizarra daukiela, muskuiek bizarra daukiela, horrek bisoak deitzen jake, eta garai baten, aintzinan Egipton oso preziatuak ziren, eta honekin eitzen zituzten oialak eta olako erropak eta horrei deitzen jaken itxasoko zeta. Karo, nik pentsetan dut. Zer bat olako muskuilu atara bituzun, horko bizarretatik, oial bat atarateko. Baina, bueno, esaten mozu garai baten edo. Oraindik badaudela muskuilu mota hori, eta izena dauka, ez dira muskuilu moduan ezautzen, beste izen bat daukate, eta dira, baina ikusgarri, guk ezait, argazkire matero ez dakit daukada nortik, hori bada, bueno, hau aitzitxeri erakutzi bihotzet, eta ez dakit zer da, arro asko agertzen zen, eta semia holan agertzen da, katxarro batekin, eta ez dago, urra aspira sartu behar ezaginen, 30 metrero bakarrik, ia zer. SBS. Bueno, bai, pare bat metro terri bakarrik, bai, bertan. Bai, guretan nu sartuta, guretzako abentura bat izan zen hori ateratzen. Bueno, tapa, Patri, eta honek irakiten duen bitartean ni persila moztuko dut, eta geroko holan persil txikitua izango dut. Eta gero, irekiala ateratzen jongo naiz banan-banan. Hori da, txalatza berdiak hori daukalako. Ferrexia, pila bat. Eta muskuiluak ze daukie? Desberdintasunak emien eta harren artean. Hori Galiziako astegian erakutzi guztien. Eta azkenean badauz muskuilu batzuk nun daukien aragixan koloria apurtxo bat argixaua. Horrek harrak izaten dira. Argia, eta emiak aukitzen da kolore gorriskaua edo laranja holan biziaua. Eta horrek emiak izaten dira. Bera ez... Eta kalidade aldetik ero emiak ero harrak, berdin, ez zuten izara. Berdin, ez, hori etzabien ezan. Bale, ez dakit, hor, aipatu gulako lehen egia da, txangurroarekin, emia beti hau etortzen dira, baina bitxo nik egia da, muskuioekin ez dute sekula entzuna holakorik. Ez, eta egisa da, bueno, guratzen berba ez muskuien inguruan, baizik eta lanpernan inguruan. Bale. Bixak itxasertzean aurkitzu ditzazkegula, bixak daukila oskola, baina... Presioa, ez da bardina, presioa aldatzen da. Muskuilu bate, edo lanperna baten presioan, kilo bat muskuilu edo olako sakutxo bat muskuilu aukiko ditugula. Beraz badau presioan desberdintasuna. Eta nik nagixena da, lanperna eta baleen artean zauen hor erlazioa. Ara, guta, baleak bakitzu bidaiariak diela, eta joaten diela, milaka kilometro itxeituzte urtero, eta joaten dira, urotzetara udan, elikatzeko, eta gero neguan joaten dira, ur beruetara hor ugaltzeko. Baina, zientzilariek, ez daue euren bidaiako lan zehazki ezagutzen, ze aldatzen joaten dira. Orduan, aurkitxo daue, lanpernak normalian jaixotzen dienean, pegatzen die balien azalera, eta hor bizi die, euren bizi osuan. Honek animalizai, ez dotza kalterik itxen, ez honik ez txarrik esaten da bezala. Lanpernak ere azkenean baita egiten dute, hartu muskuia moduan, ura hartu, eta hor uretik hartzen duten planktonarekin, ero elikatzen dira. Hori da, eta iragazi. Eta orduan, honen fosilekin, eta honek usten dauen astarnakin,
aldabe ikusi, balearen apurtxo bat ibilbidea edo, mapa gisa jolasten daue Lanpernek. Berez, historia politxa da, esango zer ikusi egiko da, baletzar batek, Lanpernatxo txikio batekin, ez? Hauka bere koska. Baiz, ez ditut batzut, igual Lanpernak jadengo dituzte, ez? Lanpernak arroketan itxatzita egoten dira, ez da dit inoiz aukera, nik inoiz harrapatu izan ditut, eta beti hor, itxaso olatuak apurtzen diren tokian eta gustatzen zaila egotea hauei. Lan gatsa da, Bai, baina gero, horretik daukaten presioa, ez da erreza jasotzia Lanpernak. Arriskutsu da, Orduan, baina, ondo itxatzita, eta hauen muskuian, inoiz ikusi baituzu arroketan bebai, bizarro hoiekin, ero hile hoiekin heltzen dira muskuioak arrokara, ez? Da hortik ikusten da, bere funtzioa betetzen dutela. Bizarro hoiek, ero. Hemen, hasi da irekiten, ura irakiten, eta oin irekiten hasi behar dira. Irakin, ireki. Zelako hitz jokoa! Euskara, klase... Oso ona. Hemen ezerez, jungo gara, hauek, irekitzen doazen enean, ateratzen jungo gara. Artu olako pizza batekin, eskuekin, goikoak ez gara erreko eta eskuekin ateratzen jungoa, eta gero esan dakoa, ingo duguna da, aragia banatuko dugu, eta oskola aragia daukana hori gordingo dugu, eta oskola bestea bota ingo du. Horrela daukagunean ikusiko duzuen nola ingo dugun. Saltze berdea iragazi, perrezila bota, dena batian jarri, eta jan. Muskuioak, azkenean datara ditu denak, eta hemen dauz saltza. Eta esaten nuen alen, ez gara ibili behar baratxuria eta txikitzen soratzen, ingo duguna da, iragazi, eta zaporia eman digu baratxuri honek, eta orain, hemen, muskuioa sartuko ditugu. Hori ikusten da argi, zeintzu dien emiak eta zeintzu karrak ez da? Hauek, batzuk argi hauek eta besteak gorrixka. Hori da. Eta oin, saltza gainetik. Hau da, luxua. Gorde, ez duelako behar, eta perxilla. Barra, beldur gabe. Txak, hemen. Saltza berde pixkat erori zaigunen perxillan gainera. Horrei itzazten da, baina hau ondo nazi, eta irekin aldi batekin, kasulatxo batero, igual ez, Patri? Olako lapikotxo txiki bat. Hemen, gatza eta olakoetan saltza berdea honi ikusi duzue, inungo gatzik ez dio dala bota. Orduan, bai komenigarria dala hemen, gero probatzea, atera baino lehen, txikia bera erengo du, hori da bikaina. Tamaina ezberdinetako duzko Hemen, gatzez probatuko du. Eta gero izan dako arroz batekin hori bai. Ze goxo. Pikante puntuarekin. Eta gainera ez dugu ezekin diko, koiariakin bertan. Hori da. Eta txikitan zenbat janditu honogan, mojo goiak arrozarekin, etxian. Lagunok, hemen daukazue. Hau, asteazken ona. Bai. Itxasotik tirata, Patrik, kroketak, eta gero hemen muskuioak saltza berdean. Honek ez dauka... Hemen da bat soberan. Eta hori, bakizue, ikeitxugunean eta zabaltzen ez dienean, horrek erretiratu egin bidera. Horregoten danean irakiten denbora bat, eta espada irekitzen, hilda dagoelan seinale. Hemen burnipila sartzen ari dela, osasuntxua da. Proteina, garbiena... Eta hola, nizketan jarraitzen badugu, danak bukatuko ditugu. Ze hau da, pipak jatia bezala. Ze ondo saltzen da. Gu jatean jarraituko du, zuek, segi hor, pixka telebista gehiago, arratzalden bueltatxo bat, eta bihar, osteguna, txorienera. Hori da, eta hori gurekin, hemen ez dut. Agur!